Gorlitzeko hondartzan nabigatzea doainik da, hori bai interneten nabigatzea. Debaldeko wifia. Oso ondo, azkenean nik uste alduzu interneten zer edo aldizkariak edo. Bizkaiko lehen hondartza da zerbitzu hau eskaintzen duena. Aurten wifia jarri da, gero eta gehiago eskatzen den zerbitzu bat da, eta doainezko wifia jarri dugu. Iaz kalitatezko Q ziurtagiria lortu zuen Euskal Herriko lehena. Aurten zerbitzu berri honekin eskaintza hobetzea nahi dute. Wifi zerbitzua erabiltzeko behar diren ezkutuko zenbakiak hilabetero aldatuko dira eta Gorlitzeko turismo bulegoan emanen dituzte. 3 aste darama funtzionatzen eta momentuz harrera ona izaten ari da. Adibidez, atxaldeko 7etan 175 dispositibo zeuden konektatuta. Horrelako zerbitzu eukitzea garrantzitsua da niretzako. Erabiltzaileak pozik, telefono datuak gastatzen ez dituztelako eguzkia hartzen duten bitartean.